YouTubera bideo bat igotzeko, lehenengo eta behin, YouTuberen orrialdera jo behar dugu, bai? Eta han hasi saioa sakatu. Alegia, kontu bat behar dugu, bai? Kontu hori gaur egun Gmailen erabiltzen dugun kontu bera da. Beraz, erabiltzailea eta pasahitza sartu. Eta YouTubeen egongo gara, baina gure saioa hasita izango da. Ados, bideoa kargatzeko, kargatu, sakatu. Eta ondoren, hautatu gure ordenagailuan dagoen fitxategia. Kasu honetan nik, 7 segunduko bideo labur bat hartu dut. Vale. Kargatzeko, denbora desiente behar izaten du, baina, pazientzia eukita, beste gauza batzuk egin ditzakegu bitartean. Esaterako, hemen bideoaren izenburua jarriko dugu. Bideo horri azalpena gehitu nahi baldin badiogu, hortxe azalpena jarriko genuke, eta hirugarren kasatxo hontan, etiketak. Zer dira etiketak? Googleen bilatzaileak erabiltzen dituen hitz gakoak gauzak topatzeko. Esaterako, nire bideoa nahi baldin badet erlazionatuta egotea euskerarekin eta iralerekin, jarriko nuke euskera, irale, urtea, bideoa eta beste hainbat gauza. Eta bukatzeko, hemen, erabaki dezaket bideo hori publikoa den edo pribatua den. Nire blogean txertatzeko beharrezkoa da bideo hori publikoa izatea. Kargatu du eta argitaratzeari emango diot. Ados? Eta orain, bideoa ikusteko edo bideoa kentzeko, bideo kudeatzailera jo behar dut. Horretarako, hemendik jo dezaket, baina baita ere, beste leku honetatik. Hementxe dago bideoa, eta honen gainean sakatuz publiko-pribatu aldatu dezaket, eta aukeratuz gero, hainbat ekintza egiteko aukera ematen dit. Haien artean, ezabatu nahi baldin badet, ezabatu.